Kaixo, Joseba, eguerdion. Urko Manzano naiz eta Sustrai Tabernako jabea izango nintzateke gustora, baina ez, eramaten dut eta etorri zaitez gurekin barrura eta kutsu dizut ze gauzak egiten ditugun eta ze nolako plater bereziak ditugun. Sustrai Taberna zabaldu genuen orain dela 15 urte eta 3 urte pasa zirenean berrikuntza egin genuen. Saiatu ginen mantentzen pizkatxo bat taberna honen nortasuna eta historia, ez? Pintxo batean hasi ginen modu errez batetan, pintxo errezak egiten genituen, finkatu ginen euro bateko pintxoetan egiten, eta hauek dira euro bateko pintxoak. Hauek bai ditugu 9 tipo. Eta gero ja hasi ginen pizkat gauzak buelta bat emoten. Hasi ginen pintxoak berriazek egiten, beste lekuetan ikusten ez diren produktuak nahazten, eta, lortu dugu barietate asko eduki, bai pintxo vegano, vegetarianoak oso gozoak, bai bestaldetik adibidez intxaurrak eta paparra nahazten eta perretxukat nahazten, krujientea eta tekstura desberdinen arabera gauzak nahazten. Arrakastatzu den pintxo bat ez daukagu. Guretzat garrantzitsua da materia prima, gaztenan esaten dena, ona izatea. Gero, beste buelta ematen genion, eta janaren inguruan hasi ginen mugitzen, eguerritan eta guetan jateko eta faltzeko. Guk egiten ditugu guztiak, plater batzuk oso bereziak dira, besteetaz bereizteko, ez? Eta algortan famatuak gara. Hemen daukaguna da gure karta barrun dauden gauza berezitsu batzuk. Bai, hamburguesa osagai desberdinekin, pikanteak, aguakatea, pistoa eta bar, eta gero hasikontxoak daukagu bai saltza berezi batzekin eta masailak etxean egindakoak. Bai pizkat tradizionala eta pizkat gauza desberdinak. Hortik aurrera gauza askoz gehiago ditu, arrozak eta bar. Gaur aurkeztuko dizuedan pintxoa edo sandwicha, kasu honetan, Sustrai sandwicha da eta guri izena da ama, aurkeztuko dizuet nola egiten da. Sustrai sandwicha egiteko aurkeztuko dizuet zeintzuk diren osagaiak. Gazta urdina egindako saltza bat, perretxiko nahasketa hau bai egiten dugu bai berakatzarekin, kipurarekin eta gero pizkat potxatu. Hau daukagu tomatea gordinik txikituta eta olioa berakatzagaz, eta gero daukagu alioli. Gero urdai azpiko arrunta izan daiteke, kipula potxatuta ordutan egiten dugu bai azukrerekin eta gauza berezitsuekin horrela ateratzeko. Piper gorria normala, berakatzarekin egindakoa eta bai asko paparra. Lehenengo saltza urdina jarriko diogu, nahikotxo jarriko diogu eta ondo bananduko dugu ogi guztietik, zeren garrantzitsua da leku guztietatik bai saltza eta bai piperra egotea. Ostean egingo duguna da perretxikoak jarri, oso txikituta daude eta banantzeko arraza da eta perrina jarri. Orain dela urte batzuk sukaldari bat etorri izan ona froga batzuk egiterak eta nik esan nion sandwich bat sortu behar dugu. Eta beraren artean eta nire artean nahasketak egiten azkenean sandwicha lortu genuen. Lehenengo parte hau egin ostean, utziko dugu eta txigortuta ez dagoen ogia hartuko dugu eta berri egingo duguna da saltza bat jarri, baina kasu honetan tomatea txikituta alde guztietatik jarriko dugu ondo. Bi parte hauek eginda ditugunean, egingo duguna da tomatearen partea urde azpikoaren gainean jartzea, horrelaxe. Alioli hartu eta goikaldean jarri, leku guztietatik eta eskuzabalak izango gara nekin. Aliolia jarri ostean egingo duguna da paparra, plantxan pasatuta eta fin-fina moztuta dagoen zati hauek, sandwicharen gainean jarri. Piper gorria hartu eta paparraren gainean jarri. Piper gorri hau berakatzarekin egindakoa da eta pizkatxo bat sarteginen eginda biguntzeko eta pizkat suabeago sukrea eta horrela jarrita. Kipula hau hartu eta piperraren gainean jarri. Horrelaxe. Azken ogi txigortuta dagoen zatitxo hau, bakarrik alde batetik, eta txigortuta ez dagoen lekutik saltza botatuko dugu. Gogoratu berakatza konfitatu dagoela eta oso suabea dela saltza hau. Eta amaitzeko egiten duguna da tapa gainean jarri eta hemen dakazue prestatuta zeuen Sustrai sandwicha. Joseba, hemen daukazu egin dugun Sustrai sandwicha eta nola aurkezten diren bi modutan, bai kartan eta bai pintxoan. Hemen itxanoten zaituztegu guztioi nahi duzutenean, gozatzeko eta ongi etorriko izango zarete beti hemen Sustrai Tabernara eta agur, Joseba.